Nacho Belez naiz, oraineko kultura kazetaria. Nire izena Amaia Artetxe atela da, EITB-ko albistegietako kultura arloburua naiz. Galder Perez naiz, kazetaria, sortzaia be bai, Durangon tarteka goten tokatzen zai sortzaile moduan egotia. Esango nuke, izenak dioen bezala azoka dela, topagunea ere bada noski, eta egia esan niretzat azken urtetan lana ere bada. Haundia, aberatsa, ezinbestekoa. Topagunea, topatzeko lekua, ospakizuna da, zenbatez, gauza ospatzeko ditugun. Transmisioa azkenean ez, hor trukaketa guzti horretan asko transmititzen diogulako elkarri. Gomendatuko nuke musikari helduta lehenengo eta behin Messier Lekrepek atera duen Bentaundi EPA. Literaturari helduta Eider Rodriguezen kontakizun bilduma berria azpimarratuko nuke. Eta musikari helduta berriro Ruperren azken diskoa berreskuratuko nuke. Aurtengo nobedadetako bat gaua berreskuratzen duela da Durangok, ahotsenea bukatu ondoren egongo diren gaueko kontzertu horiek, eta dauden taldeak eta kontutan hartuta, ni hain gaztea ere naiz, baina ez nuke galduko. Bata da antzerkia, azokako igandean, Formol laborategiak antzestuko du Heriotzak Eduardo du izena, eta besteak galduko ez nukena da irudienean, Zugaza zinematan, Sara Fantobaren lehenengo film musea emango da, jone batzuetan. Uki ditut, ez? Azkenean honetan lan eginda, ez da isialdian bezala gustuko gauzak bakarrik iristen zaizkizula, ez? Bai, libururen bat edo diskoren bat, bai, badatorkit burura. Bai, noski zelan ez da zutruño bat, hainbeste gauza egon da, ez? Gaina arriskatzea, ez, gustatzen baldin bazaizu oso horreza da, ez? Ez. Ez dakit aitortuko nukeen, holako erik egin izan ez gero, baina ez daitokatu. Urte guztian berarekin berbetan egon zara, liburuen berri emateko, talako batean aurrean daukaztu eta... Bai, korrika eta presaka prestatu beharra edo, baina norden jakin gabe edo... Eta egin izan baltima dut, ahaztu dut. Eta askotan, produktua atsegin ez izanagatik ere, produktuaren sortzailea askotan interesgarria suertatu zait, ez? Zorionez. Ezagutzen ez nuen gauza bati begiratu eta igual fede gutxirekin bada ere, etxera eraman, eta gero esana, behitu, ze sorpresa hartu dudan honekin. Tarteka gauza zaharrak ere aurki daitezke, holan beste modu bateko bitxikeriak edo, agean gero eta gutxiago, eta orduan hor bai aurkitzen diela, oso gauza preziatuak. Lankide bati galdetuko nioke ea zein dan Durangoko azokako bere toki kutuna. Dena guztitik sartu, eta kale guztietatik ritual moduan bat bera galdu gabe, buelta ematea. Ze sentimendu izaten duen Durangoko azoka hasi aurreko egunean? Abenduak 24ko sentsazio hori, Olentzero etorri bezperako sentsazioa eta, orduan horrez, urduritasun hori emozioarekin nahaztu egiten da,